Eta egingo dutena izango da apurtxo batia, beraien mailara egokitutakoa, trikitisa kanta bat, jo eta abestu, akordeekin lagunduta. Bale, lagunduko die Davidek gitarrarekin, eta abestia da Gaizka Peñafiel trikitilariarena. Oso pieza horan polita, lasaia, txalo bere bat berentzat. Aurrera, ea gustatzen zaizuen. Enun ezen, nola doa bestia? Zure bestia? Zer moduz? Nola hori? Baga kontrolka dirune? Bai? Irone? Iragan zeran izpiluaz begiratzea Orainean disfrutatu egin behar dela ahaztu zitzaidan Urtzapen artean bizti nintzen nostalgia Garbirik ez duen gertokia Nola bide garbirik ez duen,